Kaixo eta ongi etorri beste egun berri batera. Gaur, ekainaren 26 astelena, bi elkarrizketatu berri izanen ditugu. Batetik, Paula García, herri Sanferminetako antolatzailetako bat, eta aurten uztailaren 10ean O plazan antolatu duten egitaraua saltzera etorriko da. Eta bestetik, Aingeru Gorrotxategi, Uda bada azken singela aurkeztera datorrena. Baina lehenengo beti bezala, goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1819an txirrindua patentatu zuten. Urte batzuk geroago, 1945an, 50 herrialdek Nazio Batuen sorrera ituna sinatu zuten San Frantziskon. Egun berean, baina 1963an, John Kennedyk, Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak oso famatua den Ich bin ein Berliner diskurtsoa, berlindarra naiz, eman zuen. Eta bukatzeko 1977an Elvis Presleyren azken kontzertua izan zen. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Nafarroko lehendakaria justizia errestauratiboaren garrantzia azpimarratu du bizikidetza komunitarioa hobetzeko faktore gisa. Lurralde koexioak ezkurra untzu eta izurtzu araztegi zornitzeko obrak lizitatu ditu 950.000 eurotik gorako inbertsioarekin. Ingurumeneko zuzendaritzak toki erakundentzako laguntzak deitu ditu, ibai ingurunea lehengoratzeko eta mantentzeko ekintzetarako. 7.500 plaza baino gehiago Nafarroko Gazteriaren Institutuak sustatutako udako jardueretan. Nafarroko gobernuak Kaseda eta Irunberritik igarotzen diren Zaraitzuko Artzainen abelbidean 8 hektarea baso garbitu ditu. Garapen ekonomikoa 9 milioi euro ematen ditu autokonsumoa sustatzeko eta horrek 24,9 megabatioko igoera ekarriko du, 10.800 etxek konsumitzen dutenaren parekoa. Iruñeko udaleko osoko bilkurak hauteskunde mailetako 837 kideak hautatzeko zozketa eginen du gaur. Donesteben asteburuan egin den Herri Krosaren 43. edizioan 150 korrikalarik baino gehiago parte hartu dute froga desberdinetan. Santutxuko hilketa matxista salatzeko elkartaraz egin dute Elizondon. Tiburtzio Arrastoak Euskal Pilota liburua aurkeztu du Elizondon Akelarre kulturgunean. Ikus dezagun gaurko egunkarieko zalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, 2 gizon itota hiltzen dira Irunberriko ibaian eta Melidan bainatzen ari zirela. Horietako bat, 78 urtekoa, Iratiko itsaslasterrak eraman ondoren hil zen. Urpekariek berreskuratu zuten hilotza. Beste biktima 27 urteko gazte bat da, Aragon ibaian lagunekin igerian zebilena. Argazki nagusian, beroak eta hautsak gogortu egiten dute ekstrem bardea. Ines Ridruejo eta Carlos Monrealaren garaipenak Aimar Zubialdiari gailenduta. Ezkerreko berri txikietan Warnerren matxinadak agerian uzten du Putinen hauskortasuna. Ukrainak humilazioa ikusten dio Errusiako presidenteari. Behan, 54 pertsona torturatu dituzte Riberan. Eskuineko berrian, gehiegizko pisuak 18 urte baino gehiago dituzten nafarren erdiei eragiten die. Diario de Navarra titular nagusian, Volkswagen Nafarroak 1.426 milioi euro ordaintzeari utzi dio pieza faltagatik. Eskasiak eta pandemiak ia 115.000 auto gutxiago ekoitzi ditu 3 urteetan. Argazki nagusian, atzo goizean, Iruñeko Klub Natazion delakoaren ondoan, argara salto egiten ari zen gazte bat. Beko titularrean, egun tragikoa Nafarroako ibaietan. 78 urteko gizon bat itota hilda Irunberriko Arroilan eta 27 urteko gazte bat Aragon ibaian. Eskuineko albistetan, ziun gazte bat Mutiloako jaietan balizko eraso batengatik.
Noaingo 22 urteko bizilaguna bakarrik aurkitu zuten lurrean, eta foruzaingoa ikertzen ari da. Behan, Warnerren matxinadak zalantzan jartzen du Putinen gerra plana. Eta amaitzeko futbolean, ekaineko kronologia bizi eta polemikoa Osasunan. Garan, argazkian, Jose Antonio Sistiaga gure kontzientzia eraldatu zuten zertzeladak. 91 urte zituela, atzo hil zen Sistiaga, gaur taldetik bizirik geratzen den artista. Pintatutako zinemaren aintzidari, Sistiaga euskal arte garaikidea eraldatzeko funtsezko figura izan da. Bestetik, titular handian, Juan Alberto Belok Justizia eta Barne ministro ohiak dio Galindo general bihurtuko lukela zalantzarik gabe. Horren eskuinean, torturaren biktimei laguntzen jarraitzeko eskatu du Arartekoak. Eta azkenik beko bi albistetan, Kantabrikoa igerilekuko temperaturan egotea ez da normala, eta are gutxiago positiboa. Eta alboan, Aitamari salatua ustez itsas segurtasuneko araudia ez betetzeagatik. Euskal Herria irratian, bestetik, berri nagusian Euskaldunon bazkaria eginen dute Sanferminetan uztailaren 12an. Maiatzaren 2ko plazan izanen da Hiruretan, eta Bazkalondoan Eromeria kolosa eginen dute. Zaldiko maldiko, biltoki eta laba elkartek, Iruinkokoak eta Duguna dantza taldeek antolatu dute. Txartelak Karriki elkartean daude salgai 32 euroan, eta estudirenek 25ean eskuratu ahal izanen dituzte. Bestetik, udalak uztailaren 23rako 837 postuak zozkatu ditu gaur goizean. Presidenteak, kideak eta ordezkoak ere izendatu dituzte. Eta bukatzeko, gainzaren biribilketa udaletxeko atalondora itzuliko da. Sonorizatu eginen dute, plazan ere entzungai izan dadin. Gaurko eta biharko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur ipar ukituko haizea eta behe-hodeiak. Zerua lainotuta egongo da. Behe-hodeiekin eta tarteka euri pixka bat egingo du. Batez ere Kantauri isurialdean eta goizean. Arratsaldean baliteke hodeitza zertxobait zulatuagoa egotea, baina hodeitsu jarraituko luke zeruak Kantauri isurialdean. Araba eta Nafarroa erdi eta hegoaldean, goizean hodeitza saretuz joango da, eta arratsaldean urdingune zabalak gailenduko dira, eta Ebro ibarrean eguzkitsu egongo da. Haizea iparraldetik arratsaldean barnealdean biziago. Temperatura maksimoak nabarmen jaitsiko dira barnealdean, eta atzoko balio berdintxoetan edo koskaren bat beherago geldituko dira kostaldean. Bihar, arratsaldean urdiguneak gailenduz joango dira. Goizean ordea, behe-hodeiak nagusituko dira, eta Kantauri isurialdean baliteke han-hemenka euri langarra egitea, bereziki goizaldean. Alabaina, goizean, giroa lehortu eta eguerditik aurrera hodeitza saretuz joango da. Hegoaldean berriz, lehenago garbituko du eta goiz erditik aurrera eguzkitsu egongo da. Haizea iparraldetik suabe ibiliko da eta ez da gorabehera handirik espero temperaturan. Kaixo eta ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara. Gaur gurekin Paula Gartzia daukagu. Arratsaldeon, Paula. Arratsaldeon. Herri Sanferminetako antolatzailea da, eta aurtengo Herri Sanferminetan honen egiten batatzera dator. Aurten uztailaren 10ean plazan egun osoko egitaragua prestatu dute gazteok, eta pasaren astean Laban prentsaurreko bat eman zuten, aurtengo Herri Sanfermina hauek aurkezteko, eta hasiko gara. Beraz, noiz izan zen txosnagune edo jaigune hau egon zen azken urtea? Azken urtea 2019 urtean izan zen, 2019 urtean txosnagunea Rekoletas plazan eta plazan jarri genuen San Fermin guztietan zehar, gero egia da pandemia etorri zela eta 2 urteko geldiunea izan genuela, eta aurreko urtean
esan genuen, udalarekin arazo batzuk izan ondoren, larruna zela eskintzen ziguten espazio bakarra, guk ez esan, erdiguneari eutsi nahi geniolako, eta aurten ere antzekoa gertatu zaigu, eta beraz aurreko urteko modelo berdina errepikatuko dugu aurten ere. Bai, zer suposatzen zuen gune hau, herritarrentzako gune hau izatea? Guretzako garrantzitsua da herri mugimenduak espazio bat izatea Sanferminetan, jaietan zehar, bereziki uste dugulako Sanferminetan beste motetako espazio batzuk sortzea garrantzitsua dela, aire librean, kalean, beste balore batzuk oinarrian dituenak garrantzitsua dela bereziki beste balore batzuk mahai gainean jartzeko. Eta urten guztiok dakigunez berriro UPN indarrean dagoenez, zer gertatuko da 4 urtez jaigunerik gabeko Sanferminetan egongo gara berriro ere? Ez dakigu eta ikusi beharko da. Egia da urten udalak eman digun aukera bakarra izan da Larrunako parkean ireki duten pliegoan parte hartzea. Gure erantzuna izan zen, ez zeukala logikarik pliego hortan parte hartzeak aurreko urtean ez esan ginelako espazio horri, eta beraz, gure egitaraua moldatu eta aurkitu dugun soluzio bakarra izan da egitarau osoa egun bakar batean kontzentratzea. Eta zer gertatuko litzateke Asiron adibidez alkate? Ikusi beharko genuke ere, nik uste dut asko aldatu direla Sanferminak ere azkeneko urteetan, eta nik uste dut hausnarketa handi bat behar duela jaiak berak, Sanferminak berak, espazioaren kudeaketak berak, eta nik uste dut bai herri Sanferminen barruan, baina baita ere Iruñeko eta Hiriko beste eragile batzuekin batera, hausnarketa bat eman behar dela jaien inguruan, eta ikusi benetan 9 egunetan zehar espazio bat behar dugun, ez dugun behar, eragilez osatua egon behar den espazio hori edo beste formula batzuk bilatu behar ditugun, ea espazio bakar batean egon nahi dugun edo hiri guztira salto egin beste motatako egitarau batekin, eta nik uste dut horrek hausnarketa handia behar duela, baina gu prest gaude Sanfermin hauek pasata hausnarketa horri heltzeko eta gonbidatzen ditugu Iruñeko beste eragile batzuk gurekin batera hausnarketa hori egitera. Eta noiztik zabiltzate egun hau antolatzen? Aurten urtarrila otsaialdean biltzen hasi ginen, aurtengo Sanferminetan izaten algenituen aukera desberdinak baloratzen. Aurten egia da, abiapuntua desberdina zela, imaginatzen genuelako Larruna izango zela eskainiko ziguten espazio bakarra, eta beraz, hasieratik aurreikusten genuen gure planaren birmoldaketa bat egin beharko genukela. Orduan hori, otsaila partean hasi ginen antolatzen, bilera desberdinak izan ditugu udalarekin, baimenen kudeaketarako, eta hau izan da lan guzti honen emaitza. Eta zer gertatu zen iazko Sanferminetan, zer antolatu zenuten? Iazko Sanferminetan, 2019an txosnagunea izan genuen, gero 2 urteko paroia egon zen, eta orduan gu 2022ko Sanferminak antolatzen hasi ginenean, gure plana zen txosnagunea antolatzea, urtero aurreko urteetan bezala, bai igual formatu txikiagoan eta hau plaza bakarrik erabiliz, eta gu horretan hasi ginen lanean, eta beraz 9 egunetarako egitarau antolatu genuen, espazio bat izango genuela pentsatuz. Udalaren ezezkoa jasotzean, egitaraua izan genuen bezala moldatu genuen, beste espazio batzuekin elkarlanean, berezekin Matalaz eta Zabaldirekin elkarlanean, lortu izan genuen gure egitarauaren parte bat aurrera eraman alizatea, eta beraz, herri Sanferminak egin genituen, baina orain arte ezagutzen genuenaren beste modu batez.
Zergatik erabaki den aurtengo herri Sanferminak egun bakar batean kontzentratzea? Hori, Aurrekontutik edo... ez hori, esan bezala, aurtengo abia puntua zen, genekiela udalak ez zigula espazio bat baimenduko San Fermin guztietarako, eta beraz, aurreko urtekoari erreparatuz, erabaki genuen erreztasunagatik eta gero ere aurreko urtean talde askori konfirmatu genielako, eta azkenean ezin izan zutelako jo, aurten egun bakar batean dena kontzentratzea. Hori udalarekin egin ditugun bilera desberdinetan, esan ziguten San Fermin guztietarako ez zigutelako aldezarrean espaziorik baimenduko, baina igual egun bakarrerako bai, eta beraz hau izan da aurkitu dugun formula, gutxienez herri San Ferminek espazio zentral bat izateko San Fermin hauetan zehar. Eta udalak dirua eman dizu edo nola lortu duzu egun hau antolatzeko dirua? Ez, aurreko urteetatik geneukan zerbait, eta aurten ere bai, bazkariarekin, eta aurten esan dugu txoznak egonen direla 10ean, eta beraz, modu batean edo besteak lortuko dugu eguna bera finantzatzea. Eta aurten leloa izan da guztion Iruña eraikitzen, zer adierazi nahi duzu honekin? Bai, egia da aurten, aurreko urteko otsailean, aurreko urteko azaroan, hasi ginela beste eragile batzuekin elkarlanean, Peinen Federazioarekin, auzoak jai batzorden koordinadorarekin eta bar, eta bereziki biltzen hasi ginen udalak baimenen debekatzearen harira. Egia da, azaro partean, herri mugimenduak antolatutako gauza pila bati ezezkoa eman zielako udalak. Horren bueltan biltzen hasi ginen eta otsailaren 4an guztion Iruña plataforma aurkeztu genuen. Hori, iruditzen zaigu elkarlana eta eragileen arteko elkarlana ezinbestekoa dela, eta hori aurreko urtean harri guztien artetik loratu egingo genuela esan genuen, eta aurten harri guzti horiek hartu eta guztion Iruña eraiki nahi dugu, ez? Guztiontzako irekia den Iruña bat, denok espazio bat izango dugun Iruña bat, eta horregatik aurten jaso nahi genuen hori gure lelo bezala. Eta zein izanen da egitaraua, bazkaria, kontzertuak, konta eguzu? Bai, uztailean 10ean burutuko dugu, plazan, bazkari herrikoi erraldoi bat egin nahi dugu bertan, eta arratsaldean kontzertuak izanen ditugu, The Titanians, Alarma Morea eta Jofe taldeen eskutik. Eta irakurtzen egon naiz, bazkaria izanen da egunean vegetala, ezta? Bai. Herri San Ferminen parte eragiletako bat da zaunk antiespezista taldea, beraiek planteatu zuten aukera bezala bazkaria egunean vegetala izatea, eta iruditzen zitzaigun beste aurrera pauso bat dela esplotaziorik gabeko San Fermin batzuk sortzera bidean, eta beraz aurtengo apostuetako bat bazkaria egunean vegetala izatea da. Ze horren harira zer bultzatzen dute herri San Ferminek, hau da zer aldarrikatu nahi dute? Herri San Ferminek, hori San Fermin anitzak, parte hartzaileak, parekideak, euskaldunak eta ekologistak bultzatu nahi ditu, eta beraz beste balore batzuetan oinarrituta dagoen jai eredu alternatibo bat, ez? Horregatik garrantzitsua iruditzen zaigu uztailaren 10eko eguneaz gain, San Fermin guztietan zehar, herri San Ferminek bultzatu nahi dituen balore guzti horiek presente izatea. Eta zer da herri mugimendua San Ferminetan? Nire ustez, herri San Ferminetan, urte osoan zehar, Iruñan herri mugimendua oso bizirik dago, espresio pila bat ditu, eta hasten da auzoetako jai batzordeetatik, baina erraldoien konpartsetatik, mugimendu feminista, mugimendu ekologista, elkarlaguntza sareetatik, eta guztiontzako biziobe bat eta bizitzak erdigunean jarriko dituen eredu baten alde borrokatzen duen edozein mugimendu da niretzako. Urte osoan zehar
oso bizi dagoena, baina, eta beraz, San Ferminetan ere oso bizi dagoena, ez? Eta San Ferminetan herri mugimendu hori ez dago bakarrik herri San Ferminetan islatua, ekimen pila bat burutzen ditu herri mugimenduak San Ferminetan, desde uztailaren 7an zezenketen kontrako manifatik hasita, baina baita espontaneoki antolatzen diren ekimen pila bat ere, ez? Sartzen dira hor. Eta parranda egitea eta militatzea uste duzu aldela? Bai, alda, kostatu egiten da, eta bereziki lo gutxi egitea suposatzen du, baina, bueno, nik pertsonalki San Ferminak asko gustatzen zaizkit, asko disfrutatzen ditut, eta neketsua izan da ere, posible da militatzea eta San Ferminak disfrutatzea ere bai. Eta orain iritsi pertsonalean zer aldatuko zenuke San Ferminetan, edo zer hobetuko zenuke? Niretzako, bueno, eta nik beti esaten dut, San Ferminak berez oso jai herrikoiak direla, iruindar guztiok egiten ditugula, eta bereziki oso kutsu espontaneoa dutenak, ez? Eta nik uste horretara bueltatu beharko ginatekela. Gauza gehiago libreki egiten utzi beharko lukela, udalak, bueno, libreki edo, bai, bide eman bartzaiola espontaneetate hori. Niretzako hori delako San Ferminen oinarrietako bat, eta San Fermin egiten duena. Bueno, ez dakit hemen honekin amaituko dugu, Paula. Mila esker hemen gurekin egoteagatik, eta bueno, animatuko dugu jendea uztailaren 10ean, ez? O plazara joatea eta herri San Ferminak egitea, eta hori da guztia. Hori da, eskerrik asko. Mila esker. Ale, agur. Agur. Iruñako udalaren azken albisteak ikus ditzagun. Batetik, Iturramako adinekoen sareak auzoko adinekoi zuzendutako doako jardueren programa Batetik, Iturramako adinekoen sareak auzoko adinekoi zuzendutako doako jardueren programa bat proposatzen du uda honetarako. Ibilaldi osasungarriak eta kulturalak, mahai jokoak, solasaldiak edo yoga eskaintzen dituzte San Juan Bosco zentroan. Bestetik, dagoeneko jakin daiteke nortzuk osatuko dituzten Iruñeko hauteskunde mailak uztailaren 23an. Osoko bilkuraren zozketan zehaztutako 837 pertsonei eta horien ordezko izan daitezkenei jakinarazpenak egiten hasi dira. Eta bukatzeko, Iruñeko udaleko bozeramaien batzordeak ohiko osoko bilkurak hileko lehen ostegunean mantentzea erabaki du. Esku hartze denborak berregokituko dira udal taldeak 4 izatetik 6 izatera igaro baitira. Ongi bigarren elkarrizketara, oraingoan Aingeru Gorrotxategi abeslaria daukagu gurekin. Arratsaldeon, Aingeru. Arratsaldeon. Bere azken kanta aurkeztera dator, uda bada izenburuarekin, mezuz beteriko abestia daukagu, Ane Martinezekin egindakoa, eta lehenik eta behin zorionak zure abestiagatik. Bai, eskerrik asko. Zergatik titulu hau? Bueno, egin zen, azken aldi honetan egiten ditudan kantak oso serioak direla esaten didate, eta nahi nuen zerbait desberdina eta lasaia eta divertigarria egin. Eta, bueno, okurritu zitzaidan, ja udari begira, proposa izango litzatekeela horrako kantu bat idaztea. Eta 10 urte eta gero, abesti bat ateratzea erabaki duzu, eta gainera bakarrik, zergatik?
Bai, bueno, 10 urte pasa dira azkeneko diskotik, bakarlari moduan 3 disko argitaratuta neuzkan, eta gero, bueno, lan kontuak, familia eta hori guztia, eta azkenean hor egon naiz urte batzuk ez ere egin gabe, eta gero hasi nintzen duela 2 urte beste proiektu batekin, Lur Barna deitzen den rock musika eta historia jorratzen dugu, baina nire kantuak, nire bakarkako kontuak berriro hartu nahi nituen, ez, nolabait, eta hor beste proiektuan ez zeukan lekurik, eta horregatik erabaki nuen 2 proiektuak aldi berean eramatea. Orduan, Lurbarnearekin jarraitzen duzu edo ez? Bai, gertatzen dena da, bueno, oso agenda zaila ditugu guztiok, eta orduan zaila egiten zaigu elkartzea, eta orduan proiektua jarraitzen du, baina nahiko astiro. Orduan jarraitzen dute abestiak idazten, baina astiro da, baina helburua da jarraitzea eta noizbenka abestiak argitaratzea, eta gero zuzenekoren bat ere egitea. Eta Lurbarnea proiektuak ze musika estiloa abesten dituzu edo? Hor egiten duguna da folk, rock, kutsua duen musika, alboka protagonista da, bai, helburua da Euskal Herriko mitologia eta historia jorratzea, eta horretarako erabaki genuen hemengo bertako instrumentuak ere sartzea, ez? Orduan rocka sustartu dugu alboka eta hemengo musika tresnekin batera. Eta zure bakarkako proiektuan bestetik estilo hori jarraitzen duzu edo beste estilo bat eman nahi diozu? Ez, beste estilo ezberdina da. Orain arte, batez ere folk munduan ibili naiz, folka, popa, bluesa, eta orain horrekin batera gaur egungo soinu urbanoagoak sartu nahi ditut, ez batez ere elektronika pixkatxo bat eta base ritmikoak eta pixka bat nire ohiko estiloa galdu gabe, baina bai pixka bat nolabait izateko modernizatu. Eta ze publikora esango zenuke daudela zure abestiak zuzenduta? Begira, hor sorpresa hartu dut, ni pentsatzen nuen nire publikoa gazteagoa zala, baina hor badakizu sare sozialetan badago modua jakiteko zein diren zure jarraitzaileak, eta egia esan pentsatzen duena, baina nagusiagoa dira, bai, luzeagoak. Eta zergatik erabaki zenuen Ane Martinezekin lan egitea, aurretik berarekin lanean egon zara edo? Bai, duela 10 bat urte ere, ibili nintzen Bilboko musika eskola batean, eta bertan ezagutu genuen elkar, eta ibili ginen pare bat urtez lanean, eta bera ere abeslaria da, beste proiektu batean dago, Anita Parker deitzen dena, eta planteatu nion nahi zuen, pentsatuta daukate abesti bat egitea, eta hemen dueto moduan nahi dut argitaratu, eta animatuko zinetek, eta bera gusturan parte hartu du bai. Eta nun edo zertan inspiratu zinen letra hau idazteko? Pixkat izan zen idei jasa bat uda, ez? Uda datorrela eta zer da uda. Ez, abestiaren izena da uda bada, zer da uda guretzat. Hor jartzen dute kantua, dantza, beroa, goxotasuna, eta zer iradokitzen didan edo niri udak, hortik abiatuta letra nahiko letra erresa, ez da oso manitxua, baina, udako kanta izateko nahiko bere estilokoa bintzen. Eta erritmoari dagokionez, erritmo hori zergatik? Egia esan, orain arte egin dudan abesti komertzialena da, eta nahi nuen zerbait ere, dantzagarri izatea. Hor bai eskatu du laguntza, zen normalean ez naiz erritmo horietan murgiltzen, orduan hor bai egin behar izan dudala ikerketa pixkatxo bat, eta horrelako musika estiloan dakiten lagun batzui laguntza eskatu, eta horiekin aurrera egin. Bai. Eta bideoklipari dagokionez, nola izan da sormen prozesua edo?
Bideoklipa egiteko hasiera batean ez nuen pentsatuta bideoklipik egitea. Denboraldetik azkenean aurreko astean argitaratu genuen eta ideia zen bakarrik abesti hutsean ateratzea. Gauza da gaur egun irudirik gabe, bueno, ja nekez bada abesti bat zabaltzea eta bueno, pues, erabaki nuen nolabait ateratzea irudiren bat. Eta hasiera batean hondartzetan grabatzea bazen ideia, oso zaila egin zaigu burutzea, ekintza izan ere oso denbora gutxian egin behar izan dugu, eta horre baliatu izan naiz interneteko inteligentzia artifizialez egindako programekin. Hori da animaziozko irudi bat, ez? Bai. Eta ze kutsu eman nahi diozu urrengo bideoklipei edo beste bideoklipen bat pentsatu duzu egitea? Edo bakarrik abestia? Ez, nire ideia da gutxinaka hilean behin edo bi hilean behin abestiak ateratzea. Gaur egun musikaren munduan nahikotxo aldatu da eta ez da inbeste disko ateratzen eta bai banakako abestiak, ez? Eta orduan ideia da konkursatu ala abestiak grabatu eta argitaratzea. Orduan bideoklipei dagokienez, argi daukat nolabait arlo bisuala ere zaindu behar dudala eta horretan nabil pentsatzen nola egin ez, azkenean beste lan bada, baina nik uste dute horre esfortzua egin behar dugula sortaio, zeren irudia batez ere gaur egun bereziki garrantzitsua da. Eta konstantea izatea orain zaila da, ez? Bai, nik uste dute konstantzia dela gaur egungo beste eskakizun bat. Lehenago igual musikariok, aurreko urtetan, 2 urtean behin edo 3 urtean behin diskoa kaleratu, zuzenekoak egin eta hurrengora arte prozesu horretan egiten zenituen kantak hor gordeta geratzen ziren. Gaur egun kontsumoa ere asko aldatu da eta egiten dena da sortu eta eskegi edo aurkeztu sortutakoa eta horrela prozesua aldatu eta dena arindu egin da. Eta diskoren bat aterako duzu edo aterako dituzu abesti solteak? Ez, oraingo ideia da abesti solteak argitaratzea eta ez dakidana da sorta bat biltzen dudanean disko atera du ez. Hori oraindik ez daukat argi, baina bai abestiak gutxinaka argitaratzea. Eta hurrengo abestirik duzu buruan? Bai, hurrengoa datorren ia hor burutzen nabil eta izango da aldapeko abestiaren beste giro bat, ez azkenan da oso abesti ezaguna, gure folkloreari lotua, eta orduan eman nahi diot buelta bat, ez gitarrarekin eta beste ritmo batekin pieza instrumentala sortzea. Eta pixka bat gure kulturarekin erlazionatuta dauden irudiak zabaltzea. Eta esango zenuke gaur egun abeslari txikientzat zaila dela jendegana iristea? Ze orain daudenak dela betiko abeslariak eta hor industrian sartzea zaila da. Bai, alde batetik hor bi kontu daude. Alde batetik egia da gaur egun inoiz baino errazagoa dela musika sortzea eta kaleratzea. Azkenean lehenago inbertsio handia egin behar zen eta gaur egun home studioekin nahiko erraza egin daiteke diskoa eta musika. Hor bigarren partea da gero zabaltzea eta jendea ezagutaraztea, ez? Alde batetik, errazagoa denez kaleratzea, musikari asko dago lana egiten duena, baina bestetik jende gehiago dago musika egiten duena eta hori zabaltzea eta helaraztea zaila da, adibidez, edabiontzat, zuentzat ez, lehenago igual jasoko zen
zen hainbat sortzaileen lanak eta gaur egun askoz ere gehiago jasoko duzu eta askotan igual ezin duzu eta artea eskaini guztioi, orduan zaila da, alde batetik ez, baina azken finean lan handia da. Nik uste dut arlo musikalaz gain, gaur egun daukagun arazoa da beste lan bat egin behar dugula, da gure lana saldu behar izatea edo behintzat zabaltzea. Eta euskaraz abesti hauek egitea, zure publikoa murrizten duela uste duzu edo... Bai, noski. Lagun batek beti izaten dute, zergatik ez duzu gazteleraz abesten, ez? Baina hori beste kontu bada, hori nire prioritateen mailan horrez dago beste bueltarik. Azkenean, musika estiloan edo gauza batzuk jokatzea besteekin, hor, probatzea gustatzen zaie, baina nik argi daukat euskaraz egin nahi dudala, ez dakit inoiz beste proiekturen bat egingo dudan beste hizkuntza batean, baina behintzat aingeru proiektua bere esentzia euskaraz da eta horrela jarraituko izaten. Bueno, ez dakit zerbait gehitu nahi duzun, baina bestela utziko diogu publikoari uda bada, plataforma guztietan entzun gai ez, Spotify, YouTubeen eta bar, euskaraz abestia kontsumitzeko ez, eta hori da guztia, mila esker Aingeru etortzeagatik. Eta, hurrengo proiektuaren zain egonen gara, eta beste elkarrizketaren bat adostuko dugu, nahi baduzu, bale? Ondo, bale, mila esker, aukera hau emateagatik, eta izan. Eta sorte hon. Mila esker, berdin, agur. Agur. Mila esker beste egun batez hemen egoteagatik eta bihar asteartean eduki berriarekin eta elkarrizketa berriekin egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.